hitzaldian planteatu dudana da kultura aniztasunaren diskurtsua nola landu eta osatu beharko genuken Euskal Herrian. Kultura aniztasuna aspaldi honetan oso pilpilean dagoen gaia da, bai Euskal Herrian eta bai herrialde aberats gehienetan edo guztietan, eta neurri batean eragin du diskurtso horretan etorkinen azken jarioak. Nik planteatu dudana da, batetik aztertu nola kudeatu duten estatuek eta estaturik gabeko nazionalismoek nola kudeatu duten kulturen aniztasunaren auzia, eta bestetik planteatu dut gure aldetik Euskal Herrian diskurso propio bat garatu beharra. Kontuan hartuko duena gure errealitate sozial eta historikoa, adibidez, etorkinen fenomenoa ez dela berria Euskal Herrian, etorkinak Euskal Herrian 20. mende osoan zehar etorri izan dira, gaur egun etorkintzat gutxi batzu bakarrik hartzen ditugu, baina nire ustez horrek ikuspegia mugatu egiten du, eta bestetik diskurso propioa garatzeko ere kontuan hartu beharko genuke jadanik dauzkagun ekarpen propio batzuk eta azpi diskurso propio batzuk ere bai. Esaterako, azkenengo 40-50 urteetan Euskal Herrian etorkinak integratzeko erabili den diskurtsoa, alegia Euskal Herritarra, Euskal Herrira datorren guztia da, Euskal Herrira lan egiten duen guztia da, edo Euskal Herritarra, bere burua Euskal Herritartza duena da, hori osoa espada ere, iruditzen zait esaterako adibide interesgarria eta aukera polita gaur egun garatu behar dugun diskurso hori garatu ahal izateko. Eta nire jarduna gehiago joan da hortik eta horrek dakartzan eztabaidaren beharretik. Hitzaldian batez ere immigrazioak hezkuntza sisteman sortu dituen egoera berriak horretaz aritu gara batez ere. Alde batetik hor daude kulturarekin lotutako egoerak, ezta? Izan dezakegu immigrazioarekin batera kulturak dibertsifikatu direla gelan. Eta ikaslek dauzkaten erreferentzia kulturalak ez ezagunagoak direla irakasleontzat. Badaude baina beste elementu batzuk kulturarekin zerikusirik ez daukatenak eta garrantzi handia daukate eta zailtasunak komatxoen artean sortzen dituzte aniztasunaren trataeran. Adibidez, epez kanpo matrikulatzea edo 8 urtetik aurrera eskolatzea edo eskola ohitura desberdinak ekartzea eta bar. Bestalde, badaude beste elementu batzuk ikasleen egoerekin lotura daukatenak. Eta hor daude familia batzuk dauzkaten egoera ekonomikoak eta sozialak, ez da batzutan bazterketaren mugan, haien egoera juridiko eskasa, batzutan giroan, harrera gizartearen giroan dauden mesfidantzak, eta horrekin ere, hori ere kudeatu behar da hezkuntza sisteman. Hori izan da nire ustez jorratu ditugun gai nagusiak.